Datorren asteazkenean urtarrilaren 5ean erregeak helduko dira Gernika Lumora. Ohitura legez trenez iritsiko dira maiestateak arratsaldeko 5 eta herria zeharkatuko dute euren karrozetan. Hain zuzen ere, Don Tello, San Bartolomé, La Merced, Uarte kalea, San Juan eta Arte kalea igaroko dituzte 3 errege magoek Ros dantza eskolako dantzarien eta pajeen laguntzarekin. Ate txokoan oilarbi, batak bestea dirudi, etxe honetako etxeko Andreak ama Virginia dirudi. Honen ondoren, arratsaldeko 7etan erregeak Foru plazara joango dira kulturetxeko aterpera eta han herriko haur guztiei hainbat opari banatuko dizkie. Errege magoen bizita dela eta herriko kaleetako trafikoan aldaketak egongo dira, ibilbidean aurrera egin ahala igarriko direnak. Arte kale eta Juan Kaltzada itxita egongo dira kabalgatak iraun bitartean.